Eguerdion, Euskal Herria, ongi etorri horienera, aste berri bat du aurretik. Gaur astelena. Gozo, asteko, eta? Astelen gozoa. Astelena esan dut, baina barkatu, Bueno, berdin da, astelen gozoa, bai. Gora eskon berriak, ze gaur, horti doa gaurko postrea, ero hasiko dena. Zenbat, ez da gini zenbat, San Marcos tarta opilin ditudan, jaunartzetan, eskontzetan, oraindik jentia, eta ez da nun ikusi legune jatetxe batera joan, eta eskontza bat egon zan, eta han juzian, 6 dorreko San Marcos tarta batekin desan. Oraindik gaur egun, Oraindik gaur egun. Tartan mosketa eta... Nik hori espaldiz dutela ikusi, Bai, eraman zuten, eta hau zan, eta hori, hoxin gudu lehen errezeta. San Marcos tarta, bizkotxo bat, esne gainarekin, almendrak aldamenian, eta egongo dira bertsio batzuk, baina orokorra benetakoa hori lehena. Eta Patrizuk aurratu zen duen zerbait erreza, ez? Bai, erresa eta azkarra, limoi postre bat egingo dugu, altxune, lau osagaiekin bakarrik. Ja, ni bateon bat gehiago daukat. Bai, uste dut bai. Baina, oin azalduko izuet, nola batuko ditugun osai guztiagoak. Arrautzak eta azukrea arrotu eta jarraian irina baetuta gehitu eta labean sartu 180 gradutara 35 minutuz. Almibor bat egingo du, horretarako azukrea eta ura irakiten jarri, gero patxarra gehitu eta utzi ostutzen. Almibor bat egingo dugu 110 gradutara, gero hori arrautzak orringo eta hartu almidoiai gehituko diogu, berriro zutara eta loditzen denean kanporatera eta gorde. San Marcos tarta muntatzeko ondo moskortu bizkotxoa, esne gain geruza bat jarri, bizkotxoa gainean berriro, moskortu berriro, arrautzak orringo gozokia gainean jarri, almendrekin apaindu, azukrea bota, erre eta zerbitzatu. Orduan, bizkotxo normal bat egingo du, 5 arrautza, 150 irina, 150 azukrea, altzagarri gabe, ez ezer gabe, eta hau, labea 180 gradutan daukat, beroa goitik eta betik, eta barrura jungo da, 35 bat minutuan egin da izango du. Eta, horrekin, martxan hasiko gara. Oso ondo. San Marcos tartak, zu esan duzu ez, eskontzetan eta holan tipikoa izaten zala, baina ez dakit bitxikeria hau dakizun, ze bi teoria dauz San Marcos tartan izenan atzetik. Lehenengo teoriak esaten dau, 12. mendian sortu zala, lehengo infantak, Santxa Raimundezek, iriko San Marcos komentua zabaltzeko hain zitxun ekarpen ekonomikuei esker, berdako komentuko monjek izotzien tarta hau. Horregatik San Marcos, esan komentuan izena. Eta infantai esker. Eta, gero, bigarren teoria da, niri gehiago gustatzen gatela, bertan Leonen, irixan, zauen San Marcos komentua. Eta monjek itxensotzien bertako erromesei, holan eskertzeko itxensabien esfortzu fisikoa hau eman. Ze, bertatik pasatzen zan done jakue bidea, eta euren lana esan, ostatu bezala erromesei, deskantxu emotia. Beraz, tarta bat itxensotzien horrendako eta komentuan izena zaukan. Ni lehengoakin geratzen ez. Zu lehengoakin? Ni izo boterearekin aldamenean, eta ni beraiek esatu dutena. Ni beti herriarekin. Oso ondo. Bueno, ala da, zure teoriak eta niriak, edo zuk bultzatzen dozunak eta niriak, gauza bat daukia eman komunian, eta da 1000 urteko historixa. 1000 urte aldauz honek? 1000 urte. Ostra, hau da, ardura jarri diazuna haue... da. Eta egisa da, dauzela poste batzuk asko aldatu dienak, edo historian ziar, utzi dienak egiten, baina 1000 urte, hori da, marketing hona aukidagoelako, eskontzetan urtien ziare indielako, eta, gehiagin moldatu gabe. Egia esan, bada ez, tarta hau etxean egiteko, zailtasun bakarra kakotxen artean da gaineko gorringo geruza, ez? Gorringo gozoki hori behar dana, ez? Baina bestela, bizkotxo normal bada, ez da holan esne gaina gurina eta botatzen zaion lako bizkotxo bat, betegarria ez da gozokile krema bat, baizik eta txantilli krema bat, esne gaina rotua dala, ez? Nik uste, saia ez, baina hori pauso asko txula, ez? Bizkotxo bat, eta almibar bat, eta esne gaina, ez dako holan, nahi dut esan, bizkotxo utz bat da errezena, oso ondo, baina beste dozein, ez dakit, milorri bat. Hor, ostorea egin inbardozu, gaur egun saldu iten dute egin da, baina gozogile krema bat egin bardu, txantilli bat eke baino, zailagoa, merenge bat
hau justo niretzako, eta alde batetik niretzako, eiten nituenean eskontzetarako, niretzako gozada bat zan hauek eitea. Niretzako erresa bat zalako, eitea bizkotxo hau, beste edozein 3-4 eskaintza ematen genituen. Baina hau zan, niretzako errezena, hau zan. Eta zuk bertan itxen zinunean lan, hau itxen zinuten, holan, tarta hundixetan da gero mosteko, edo holan individualetan, no sé. Gu bakarrik eskontzetarako egiten zen. Postre hau bakarrik zegoen eskontza. Baina, hundixa, holan, horre tarta hundixak. Eskontza baten ziren geruz ezberdinak, handia txikia eta goikoa txikia, panpina jartzen ziren tokia. Horre bai. Eta bestela, jaunartzea bazan, zenbateko, segun zenbat lagunetako jaunartzea bazan, beti hori bai, borobilak, erituen karratuak egiten da, esan, olakotako karratua izango zen, baina, bueno, irukia ataratzean gustatzen zitzaidan. Bueno, hemen, gustatzen zu honek ez dauka ezer, zuritzen ari gara, gure arrautza zuringoak, ondo zuritu arte arrotu behar ditugu, hemen batzuk egiten dute Maria Bainuan jartzen dute. Maria Bainuan jartzen badugu, pixkat, holan, epeltasun pixkat, lehenago egiten da pausu hau, eta bestela hor gomendagarria da baita, arrautzak oskaiutik kanpoa izatea, bueno, temperatura, oskaiuko hotzarekin beti gehiago tardatuko digulako. Hau, bukatu dut, emango diotolako azkarra beti azken espreina esaten dana. Azken golpia. Hori da. Hau, kanpora, eta orain, ingo duana da, baetu ingo diot irina, eta jarriko duana da baita almibarra egiten, ze almibarra behar dugu hotza geroko, eta horretara duko dauzkagu hemen. 200 mililitro, 200 gramo ur, eta beste 200 azukre. Honek irekinaldi bat imardu, gaur bi almibarra ingo ditu. Bat, normala, hau dala, bakarrik irekinaldi bat ura eta azukrian hasteko, eta gero, patxarra botako dio, hemen dago patxarra, rona, patxarrana, nahi duzuen gustoko likore bat, hori da. Eta gero ingo du, beste almibar bat, ja izango da, arrautza gorri ingo diteko, eta hori ja 110 gradutara ingo du. Orda, hortako termometro bat, ero ari fin puntua, ari lodirako, hori ingo diogu. Orda, hau badago, eta hori, irina baetu ingo diogu, eta nazten jungoa mingai batekin poliki. Hau ez dut erakutzi, hemen daukazue, dagoeneko indudana da, erretilu alabekoa, gurinarekin ondo igurtzi, gero, irina bota diot, plak, golpeatzuk danak entzeko, eta, bueno, honekin, ez da itxasten gero. Hau, hortxe. Venga, bano bat. Bikain. Egia da, San Marcosek izenak esaten daben bezala, bueno, erlijioarekin zerikusia handixa daukara tartak, ez? Azkenean esan dugu komentu baten jaixota dauela, eta bueno, erlijioak eman dauela ezagutzera. Bai, izenak ere, ez? Eta izenak bai, bueno, San Marcos deuna, opila. Marcos deuna, hori da. Eta ebentxe, egin dugu bai, Santiago tarta. Bai, Doneiakue tarta. Bueno, ez dakit ikustu duten, Santiago irixakin hobeto lotzen dugu. Naiz eta egia da kutsu erlijioso desenta daukala tarta honek, azkenean gaia gurutzia daukala gainean, almendrakin eta intxen dela, oindala gutxi txorienen aurtengo denboraldixan egin jogula, beraz EITB nahieran badaukatzue eskuragarri, eta badauz erlijioakin lotutako beste hainbeste postre. Nik endauen ezagutzen irungo opila. Bai, hori egiten da, jauna, ematen zaie, honek, aitabitxiek, guretzako aitabitxiek ematen diote jaunartzea egiten dutenean ero, ez? Bai, eta eramaten da, apirilako 25 bedeinkatzera eramaten da, eta hori adibidez txorienen. Nik uste bere garaian intzala, ingen duela behin. Hau, San Marcos beba, alda dituz, San Marcos egunean eramaten da bedeinkatzera. Apirilako 25. Nik uste egin da daukagula txorienen. Gero, santu esurrak, honek santu guztien egunean jatia tipikua, eta esaten dau, dala esurtxo baten formakua, eta da santuen esurrak. Nik honek ez dituz sekula jan, askotan ikusi izan ditut, gozote gixetan eta, baina ez dut, nire txian ez da, hola, noitxurarik egon, mazapana da. Bai, hori da. Azkenean, ze oso lan trinkoa, pixutxua, gero bi botila bitxuzunak exageratu. Kutxatxo bat jateko. Hombre, karo, kutxatxo bat. Izaten da, Eta baina badauz, beste herrialde batzutan badauz, adibidez Alemanian badaukie kristolenak. Eta zeintzu dira horiek? Badie, holan, ogi gozo batzuk, nun formia dan, pertsona bat, fardeletan, holan. Osa, fardelakin, ume txiki bat barik, pertsona nagusia fardelarekin. Hori da, horrek simbolizatzen dago Jesu Kristo. Jesus. Esan dut, erlijioso eziela tartak. Bai. Gero, Italiako Kolomba Pasquale,
ustakit guk errege pila jaten dugu bezala, eurak badaukiolako tarta tipiko bat, aste santuan eta gabonetan pila bat jaten dana, eta dauka usoa edo txori baten forma. Orduan honek simbolizatzen dago Espiritu Santua. Eta azkenik Erresuma Batuan bauke Hot Cross Band. Horre talde bat, musika talde baten itxura ematen du. Hotek zen nahi da esan. Beroa. Cross. Labea daukat beroa 180 gradutara 35 minutu. Vale. Bestea zein zan? Cross. Ez dakit, zer da? Gurutzea. Vale. Eta ban. Taldea. Pasteltxoa. Orduan, bada pasteltxo bat gurutze itxura daukanak. Eta, Bat falta zeigu? Jesu Kristoren gurutzia simbolizatzen dago. Bat falta zeigu? Errego pila? Errego. Eta lehen egon eiz pentsatzen, beste bat aber zein dago, eta oinzua aipatu duzu, eta gabonetan hemen errego pila jaten du, errego pila ere nik uste hortik, badaukala kristotasunarekin, ez? Bai. Hombre, errege. Bueno, bai. Erregeak, ez? Zakit, Hori da. Alzalo. Gure almibarra, hau izango da, moskortzeko erabiliko duen almibarra, ikusi duzue, irakinaldi bat eman du, itzali indut, eta orduan bota diot, hemen patxarra. Limoia, kanela, botaldio nahi duzuena, eta patxarra umeak edo tarteko baldin badaude, euki hor irakiten baita 10 minutu, eta alkohol dena ez da zaigu lurrunduko, baina gehiena bai, eta horri izango genuke, esan dezagun, moskortu bai. Alaitzeko beste almibar mota bat. Hau, gordeko du, utziko du hemen pixkat epeltzen, eta beste almibarra ingo du. Horretarako, ura behar dut. Honek ez dago esan nahi, gu erlijiosuak edo, kristauak izan bigarenik, honek tartak probatzeko, disfrutatzeko, eta egiteko ere. Eta etxian gozatzeko. Hau egiteko, San Marcos tarta, ez. Hau egiteko, sukaldari guztiok, San Marcos tarta egitean nahi baduzu jatetxe batean. Komentura joan bizara. Vatikanora joan barzera hemendik belauniko, tak, araño. Baimen askatu. Bien bitartean, horrelako adaska batekin bizkarrean joten zaren bitartean, pla, eta han baimen askatzen duzu, eta ematen dizute, tarta hau egiteko. Eta zuk noizin jozu baina. Hemen ikusi zaitxundik. Ni faltzuen nuen. Hemen almibar bat egingo dugu orain momentu batean, horretarako. Ondo, konpontu za? Bai. Argitasuna badakizu ez diala. Esan dakoa, ura, azukrea honek 110 gradu hartu behar ditu. 107, 110 bitartean. Bien bitartean, daukat hemen gopor bat, 6 arrautza gorringo, eta harto almidoia 25 gramo. Hauek hemen ondo naziko ditut, eta ero botako diot almibarrau ona. Ondo nazi, berriro zutara, eta irekin aldi bat eman behar digu, loditu arte. Harto almidoia daukanez, berdin digu, irekin aldu bestela, moztu ingo zen. Zebadaude errezeta batzuk, nonitenan esne gozokia almidoi gabe, eta orduan kontu zibili berda temperaturarekin, ze irakiten badu, moztu egiten da erabat. Badakizu tarta bitxi baten moda zabaldu dela estatu batuetan? Zein da. Tarta biluziak deitzen die. Naked cakes. Bai. Honek ez da hau esan nahi be, biluzik egon bigarenik, prestatzeko garaian edo jateko garaian, baizik eta... Galtzak etzen hasi barnitzen, ja. Mesedez, ez. Egon bide tartak horrek biluzi dauzela. Bai, hau da, estaldura gabe. Guk ingo dugu, normalean nik egiten duenean, San Marcos tarta egiten nuen, moztu egiten dozu, esne gainan besteke bizkotxoa, gero, gorringoa, gorringo gozokia gainean, eta ero izkinak, erdia nola betegarri ikusten dana, hori apain joiten da esne gainarekin, ero esne gain geruza bat, eta gero olatuak mezala egiten zaizkio honekin almendrekin, da ez, ikusiten direla barrenak, ez? Hori da, barrenak eta ikusitzen direla, bi modu dauz, tarta biluzionek eitzeko. Batek daukienak akabera perfektua, hau da, lixua, adibidez, jartzeitzuzu bi bizkotxo, eta horrein artean, fruta apurtxo bat, eta ez de gaina. Eta batzuk, ingo itxuzte, dana lixatu. Hau da, eta gero marrubiaren forma ikusten dala, hola, erditi moztutako marrubi bat. Biluziak, baina dotoreak, eta beste batzuk izango dira, biluziak eta naturalak. Osa, botan pusketak eta hori, eta... Tarta da jarri bizkotxo bat, gero lan zabaldu, labanakin, frutak, beste bizkotxo bat gainean, azukra dutza apurtxo bat, eta holaxe, listo? Bale. Eta horren modan daudean, Horrek modan dauz, bai. Ontxe, modan jarri bien, nik hemen txorienen egin ditugu, behin baino geixautan. Azkenean bada,
Bueno, bai. Ez, da, azkenean, zuk imaginau. Behiratzen, pentsatzen nahi zen, nik inetxoko dan bizkotxuak horrela, betegarreakin, eta danak egiera iskinan ero, gero lixutu indi dela, beti horregatik, hemen espatulatzu guztitu, gero lixutzeko, eta oin pentsatzen nahi nintzen, ez da, baten bat honan. Nik egin ditut, behin baino gehi zu, naturala. Ni naturala, bai, hau. Claro, tartan araberaz, adibidez, satxer klasiko bat, eskatzen dutzu, txokolate estaldura. Baina, bueno, holako urtebetetze tartatxo bat, ez dakit, txokolate xantilli batekin erdixan, bueno, ez dauzetan biltziak, eta hori, ontxe modan omen dauela. Niri esan bazidaten, nire garean iken ditunean zenba denbora, aurreztuko zino. Zenba denbora guten zan hauek apaintzen da, egia da, gero politxak eratzen dela, eta gu, eiteken izion, hemen, ez da, txorienen behin erakutzi nuen, olatu bezalakoak aldamenetan, eta olatuak izaten dira, hau almendra txigortuarekin, ero txokolate txirbilekin egiten genituen. Eta, bueno, gero, tamainen arabera platerak usten badit, aukera, egiten dizuedan olatuen bat, beharko nuke almendra birrindu gehiago. Ze hor da, azkenean, hartzen duzu, izango zanpetxo, pentsatu, zuk imaginazio pila bota ezo, bizkotxoa hemen daukagu. Vale. Hartzen du txokolatea, hemen hau dana almendra, eta hemen esne gaina dauka eman da, holako geruza bat esne gainana. Horrela egiten diogun bakoitzean, itxatzi egiten da, hemen nire eskuaren formarekin. Olatu formarekin itxatzi egiten dira horra almendra. Krak, bestea bota egiten da ona, fa, eta bestea ez dana itxazten, berriro katilura erortzen da, eta geratzen dira, holan. Eta hemen almendra, txokolate dana alako txigortua itxatzita juten dana. Gero, bizkotxoarekin ikusiko nola geratzen den, eta saiatuko gara, baina nik uste pare bat ingo izkiot olatu pare bat, eta bestea izango da, biluzi esan dugu ez? Biluzi naturala. Hola xeingo ba. Vale, ze temperatura da honek, hemen ikusi duzu, harto almidoia eta arrautza gorringoak nazi ditut, beste ezerrez, eta honek, 107-110 bitartean daudenean, atarako du, botako diogu bertara, eta gero izango da berriro zutara hau loditu arte, irekin aldi bat emate besterik ez da. 103, te igotzen, segi, zure daitza. Lehengo gunean ikusi nintxun olako tarta klasiko pila bat, gazta tarta, txokolate tarta, eta olakuak, bakitzu ze formatutan, dendan ja prestatuak saltzeko, lata baten. Zauen, cheesecake inakan edo olako zehuz deitzen zen, claro, inventua atzerritik zatorren, eta bai, olako, latatan, ilarrak biharrian, gazta tarta bat, barruen. Eta zeinek asmatu zuen, ikusi norbait enpresan batek latak egiten dituenak, dagoeneko ilarrak konservak eta jitxin dira, atun egaluz eta jenteak gutxio erosten du, eta hau nonbait sartu behar du. Bueno, badauz enpresa batzuk, hau irakurringot usten bastazu, non itxe dituzten, ontzi biodegradagarriak. Zenbat izdauzko, Pila bat, orduan, normalian ontzixak itzaten dira plastikozkoak, eta badauz enpresa pare bat itxe dituztela, beste osagai batzukin. Ontxe, hau, zutan daukotzu, ontxe azaldukotzu. 106,5. 106 biozu, 106,5 eta 110 bitartean. Hemen, garrantzitsua, ez bota gorringoa inoiz, egiten duzu nolako zerbait, berora ez beti. Eta hemen, bakarri baldin bazaudete, inbardana da, bueno, eskumakin hobeto montatzen, ez? Azpian, olako trapu o pañelu busti bat, eta ez mugitzeko, eta pixkanaka botatzen jongo gara, nahazten, eta gero berriro, hau, lapikora eta irekin aldi bat emango diogu. Vale, perfecto. Nik uste hau, behitu, enpresa hau zuri interes ragatzu. Buta, a ver, zein. Enpresia ditzen da NotPla, izenak esaten da demezela, no plastiketik dator, hau da plastikorik ez, horrek nahi izan, enpresa izenak. Eta itxe itxuste, maratoietan eta nola emate itxuste nolako ur botila pila bat, eta irisa betetzen da, ur botein pila batekin. Honek itxe itxuste urpoltza jangarrixak. Osea, eran egin da, janiten duzu. Hori da, ez dakizela, baina hori asmatu dabe. Algekin. Ostra. Ez dakit, korrikala deixek hori onartuko da bien, baina, bueno, existitzen dela produktua, hor dau. Beba itxe itxuste film, berriz irakurikot, biodegradagarriak. Hau da, elikagai freskoak eta biltzeko erabiltzen den, plastikozko filma izan biharrian,
biodegradagarriak, bai? Bai, eta gero itxe uste bai, jangarritxak ez, baina disolbagarriak dien ontzi batzuk. Orduan horrek uretan sartu eta disolbatu itxen dienak. Beraz, badau sorkuntza interesgarria. Bai, eta pixkanak pausoak ematen bagoa, solakoetan, nik degunean, ez da izan, Bilboko jaietan, tokatu zitzaigun egotea. Hor behoita urtero oten gara, lehiaketetan, pintxo lehiaketetan, txapelketa gastronomikoetan epaimaikide. Eta duela urte batzuetatik gaur egunera lehen txosnagunean zegoen plastiko eta zikin guztia, eta orain gaur egun erabiltzen direla pasoa bakoitza berea eramaten duela, ez dago zer ikusirik. Bai, eta txosnako edalontixek eta pila bat egin dabe. Eta gainera gero, kolekziorako etxian, ez? Bai, jente hor, guk hor... Nik aukitza itxut etxian, Abadinon... Osa, igual bazkaltzeko etxizut ataratzen, baina hor egon egoten die. Gaztetxean, iken da hilabetero, hileko urteak indituzten umen berendola. Eta bakoitzak gero bere dalontzi olako bat eramaten du, eta hor, hartzen ditu, beretzako egoten dira maietan patata fregituak eta olakoak, eta... Ontxe, umiak aipatu esula, parkatu, mostia? Bio-Bi Code enpresa bai? Bakite izenako lan arroa, xamara petza den dela, baina Kataluniako Unibertsitate Politeknikoko enpresa ban sortua da, eta itxen dabe film papera, hau da, umien ogitartekoak eta biltzeko balixo da bena, hori jangarrixa dana. Orduan aldozu, plastikoa ez da, baina film paper hori, jan. Hori postre, guk jatekoa bizkotxoa daukagu, labian. Honek ostuin behar du, horre pixkat ostuin behar du, ez neaina montauta daukagu, atara esan gure bizkotxo utzi epeltzen, eta erditik moztuko dugu, lodiaren arabera 2 aldiz moztuko dugu, 2 geruzako inaldugu, erditik moztu, eta eroia muntatzen etorriko gara, biluzik, ero... Jantzitxa etorriko gara. Bueno, osai guztia prest dazkagu, eta truko bat. Bizkotxo bat egiten dugunen politia egiteko beti, buelta eman, eta ipurdia izan dana hori da goikaldean. Lixuena hori izaten da. Zoitura daukagu beti, gainekaldeak gore egiten duena hori jartzea gainekaldean. Ba ez, hori bera begira, eta gero hau, behin mosketa bakarkiko du, egiten dana lehenko dana markatu, bueltak ematen horrela, eta gero pixkanaka, behin dana markauta daukagunean, jungo gara, barrurantza mosten, eta hau aterako dugu, eta ingo duguna da, moskortzen hasiko, ipurdi salia zara. Tak, gizu egiteko, politia geratzeko ipurdi salia, ez, eta biluzik agertzeko telebistan, ez da ere. Orduan, gaur, ez dakit, nola ingo duen biluzia ero ez, baina... Bueno, bukatuko dugu momentuz lehenengo erresta luze hau, albiste batekin edo tendentzia batzukin. Eta zein dien, 2025ko erronka gastronomikoak. Gizartiak, nondik nora ingo dauen. Alde batetik, nola ez, inflazioa beti aipatzen dugu, baina hori garrantzitsua da, jezkenean jendeak, konturatzen da, daukala, argindarrian, faktura igotzen dara pila bat. Dendetan, supermerkatutan, merkauen da, bebai, pila bat. Orduan, janarixa da kosinatzea geroz eta garestixagoa dela. Pertsona batzun dako. Orduan, hori kontuan izan dira. Gero, sukalde txiki hauetan, pixukidiek elkar banatu inbidauela dana. Bai. Osa, azkenean egisa da, nire adineko jende asko, nik ezagutzen dut, bizi dira. Beste batzuekin, pixua banatzen? Bai, egisa da, betxu, zuk bikotian bizi bazara, egisa da, bizitza merkiagoa dela. Bixun artean, elkar baratzen zu, da, ez dakit, hipoteka bat ordainu, da, olako gauza, edo alokairu bat, edo dana dalakoa. Baina ezkenean, zu bakarrik izaten bazara, ostras, edo lagundu itxeotzue, edo saia dau. Orduan, nik ezagutzen ditu, jende asko, bikotia eta ez daukenak, eta pixu elkar baratzen dabenak. Eta gustora dabiz, baina horrek zezaina da, sukaldia, sukaldia banatu indiozula bebai. Igual beste 3 pertsonakin. Hori ez dute adosten beraien artean nola, ero bakoitza berea egiten du hor. Eta oskailuan goiko apala nirea dira, bekoak... Bai, nik hori ikusi dutena, behintzat, apalak aukitzen dabe, eta hau lehenan eria, bigarrenan eria, da holan. Gero, ezagutu ditut pixu batzuk, nun danen artean, ados jartzen die, eta esaten dabe, behitxu, aste honetan nik kosinoko danontzako, zeske egisa da, errexagoa dela, danon artean erabakitzia, ze holan behin kosinatzen duzu danontzako, eta da holan bazkaltzeko da afaltzeko danok bardina. Bezala, zago kristoa, ez? Bai, ze beste azuki makina urrengo egunerako 4 taper desberdin kosinatzia, afaltzia, da orduan nik hori ezagutu dut danetatik.
txandaka itxen abienak, bai behitxunik, zukaldia sortzi dut. Baina hori da, ordutegia, danak antzeko orduetan jaten du normalean. Normalean, bai. Eta ezagutu dute bai, hori, bueno, holan talde lana dauen pixuak. Bai, baina gero gaur egun, behitu, ordutegia, laneko ordutegiak, lehen ordutegian zeko ez euskate jende, baina gaur egun, goizeko txanda badaukazu, arratzaldeko txanda, gaueko txanda daukazula, txanda, hau, bitan dana moztua, horren arabera be, karo, pixukideak ikusi aldi ero ez, ero ez alata ataraldozu etxean, ero ez, zu musika nahi dezuentzun, baina zure beste gelakoak gau guztia lanean emonda, eta ez dauka zure musika entzuteko mundu horik. Eta egia da, bikotien artean badauela, konfiantza. Baina, askotan pixukidietan, zuk aukeratu zeike, kuadriako biki joatia ondo moldatzen zariela, baina joan zeike, bai ezagutzen ez dozun jendiak. Orduan hortan be, konbibentzia ikasi inbida. Bueno, hau, behitu hau, zuen gerri bueltetan itxatziko da, sentitzen dut, baina, bueno, arrautza gorringoak hau dauka. Hau ostutzen danean, behira ze gorputz hartzen dut. Biluzia izango zen horrela. Erakustea, hemen, barruan... Biluzi imperfektua. Hori da. Eta gero, biluzi perfektua izango zen dana... Hori da. Finfina. Hemen izango zen oin, arrautza gorringo geruza bat, gero, egiten zana palarekin, edo guk ingo du soplete batekin, azukria. Erreko diogu, eta ni iruditzen zait zoragarria nasket hori. Hau gorringo, hau erretak agarameluakin. Hau badala tarta bat olan, klasikoa, eta... Zuzen, jontza, pala zer esaten? Ez, pala jendiak aukitzen dago etxian. Horbaiteko nien. Eta ez dira merkeak, egon nintzen behiratzen, zen basan, olako bat, eta esan, ostra, nik etxean erabiltzen dudanerako, ez dit merezi. Nik eskeztot ezagutzen inobezek pala dukarik etxean. Sopletia bai, ezkeren sopletia 15-20 euro gati baukatzu. Baina pala... Olatuak esan dut esan, inberreko neskiola, baina errakutziko izkizuet. Beito, batzuk egiten, hau, gutxi horrela, izango zan. Horrek olatua badie, Ez, beito. Behar da, plateregan guk egiten du nolako bandeja, erretillu berezi batzuetan, honen tamainua, eta ero hartzen zetuen horrela, hau azpian jarri behar da, hau ona, eta horrela. Eguzki erdi. Olatua. Eta horrela, juten nahi, olatuak horrela izango, gutxi gora, bera. Eta gero, txokolatiak inoen, zorionak patri. Bai, eta urte baino. Baina, lehenko garantzitsua da, erre egin behar dugula. Ze bestela, esne gaina, azten bagara apaintzen, da, erretzen azten gana, dana, ingo genukena da, urtu, orduan. Lehenko pausua, azukrea, ondo bota, beldur gabe, hau, erre ingo du, eta gero, gainerakoa, apainduko dugu, ikusiko, olatuekin, esne gaina gorantza, baina, bai ero bai, almendra txigortua ero, batzutan, xerratan, beste batzutan, laukitxotan ero, eraman behar du, bai ero bai, honek, orduen, supletea. Zeona, tau txigortu arte. Hori da, magia bitartez, gero, holako limoi postre askar bat jatea nahi dugu, hau, gorrituta daukagunean eta apainduta daukagunean, etorriko gara. Kras. Hemen egia presakin eta erre dugu, eta gero hasi gara apaintzen, eta epeltasunaekin dana bera jut. Baina, klasiko handia, Patri. Pasada bat. Sekul ez dute faiatzen, hau asteazkenean ere egin genezake, baina esan gendu Patrik eta nik postreak aldala bakarrik. Bestela emozionatu zinga. Hemen dago gure, San Marcos tarta. Hauko goiarrak. Zelako itxura, mako. Bai, eta ezer baino lehen. Kola eskonberriak! Bai, hola esaten zan. Hola, hombre, eskontzatan. Pentsatzen hauen... Ez, holakoak ez, mesedez. Hala, klok. Ez, mokadu txokua, ez? Bai. Baina, karamelua epera dago nikoa. Zetxarra. Ze hona. Bai. Ba? Txuna puxo bat, Nik esan. Patrik esan nahi duena da... Denbora, aukitzen badozu,
figura errezten zaike. Baina denboraz larri bat zabize, nik eskainiko zuet proposamen goxo bat 5 minutu nitxiko. Esa dut zuet, lau osagai, esne kondentsatua, esnea, limoia eta gaietak. Gaieta bari be, eta postre hau gainean nire mamak itxeitxu 2 osagaiekin. Esne kondentsatua eta limoizko jogurra. Berez, bueno, zehose oso simplia da. Hau, samingo oso erolako zerbait entzekoa da, ez? Bai. Eta goxo geratzen da, dagoelan nehingo dugu. Gopor baten esnea eta esne kondentsatua ondo irabiatuko ditugu, gero birimoi zukutu eta berriz irabiatu, eta jarriko ditugu honek, olako katiotxo batzutan, eta osten dienean gaietak birrindu eta gainetik jarriko da. Berez, hemen txaukau, esne kondentsatuakin, 500 gramo... Duda neukan esnea zan, ero esne kondentsatua, Holan, oin erortzen danean, bueno, eta, arkatu, zemazon, litro erdi hor? Eta iraundu litro erdi beste horrek ikutu gabe? Zein izan da nire trukua, zelen hor txenaukan. Goizean ikusi dut, etorri danean, eta begiak horrela indiote, holan iriki ditxuta. Eta hau. Kafia ekarri dutenian, hor kafia itxen dugu eskina horretan, eta orduan hor zauen, baina gero kafia zidanean, programa baino den hau. Eta nun dago esne kondentsatu? Galdetu da biet, baina hor zauen esne kondentsatutanik gorde egin jot, ze ezagutzen zaituzten. Bai, gozo sale batzu badauzkagu lantaldean, jatun honak baita ere, eta, bueno, bai, a ber, kafe bonbon, ez? Bonboi kafea horrela deitzen da, ez? Esne kondentsatuak egin kafea. Hau, pena da gero, eramatia garbitzera eta, ez? Beste foto bat egon dala oskailuan esan du, egin du bere kafe bonboi honek, azkenen lortu du beria. Bai. Ala, purtina bapurtxo bat, Urte asko da mazki gurekin, ja. Azkarra mutikoa, Bueno, esnearekin lotura daukan negozio bateta zitzeitean ator, historikoa izan zara, 83an itxi izan, baina 189 urte zituela itxi izan negozio hau gazte izen. Hauek egin zuten esne izostua, izostutako esnea deitzen zana, eta hau normalean udako hilabeteetan bakarrik ematen zan, eta urtean zehar, beste jaki batzuk, eta edariak, eta kafeak, eta teak, eta horrela ematen zituzten. Baina, negozio honek izena zeukala Casa Kiko, ze Francisco zan bera, Kiko deitzen ziotela, holan laburtuta, Francisco Puente, bere negozioa 5 belaunaldi iraun zituen Gasteizen, 1993 urtean, 5. belaunaldia izan zen Enrique Puentek, itxi behar izan zuen arte, ze garai haietako, arauekin ostatuak ez zituen betetzen. Hau da, hor batzuk esango dute, udaletxean nolakoak izan dien, ez diote utzi jarraitzen, 5 belaunaldi, ia 200 urte negozioak, denbora galdatu iten die. Eta denbora berrietan exigentzia bada izatea, ez dakit behar ditu, ez dakit aire, ez dakit egokitua, behar badu, sukaldea egon behar da, ez dakit nolako sukaldea, behar da, 3 lau arraska, ez dakit. Eta berak ez hauen berritzen? Eta ez zuen berritu, ez zituen egin beharreko obrak egin, eta pena da, baina, Gasteizen historia bat negozio horrekin hiltzan, ez? Eta, hor esaten du, ez, batzu jarriko zuten, denak udaletxean kontra aldeatetik ez dakit niz zenbateteko arazo egon zan, ero zer ezigitzen zieten, kontua da, ezin izan zituela bete garaiko arauak, eta ia 200 urte izan zituen negozio bat, galdu itzala. Eta aina, negozio honek garai hartan izotza zeukaten. Oloan, elurra jasotzeko baimena ingurukoa beraiek zeukaten, eta... Elurra? Elurra, egiten zan. Urkiolan gu badauka, oso urkiolan jote mazate bizitan, Durangaldean nik 3 nebera ditzen diogu. Azaldumen, Patricia. Bai, simple da, baina esnea eta esne kondentsatua jarri ditut, eta ontxe, limoiakin emango zau, garratz puntua, eta nago behingo dauena, alde batetan mostu bezala, eta hori pentsatzen nahi nintzen, puntu krematxu hori. Beraz, baina hau ondo egoteko, biedugu, 2 orduz edo, oskaiura, ez? Ostu, ondo. Horregatxik ekarri dutxut, hemen txe. Katillu batzuk,
joango gara betetzen, eta listo, urkiolan dauzela olako... Ez, urkiolan dago bat, gero beste mugarrapean daukau beste, eta azkenean ziren, olako zulo handi batzuk, hartu, beraka, ez da ditu, 10 bat metrokoak, Bilbon ere Pagasarri inguruan omen dago besten bat, Xoxoten horre azpeikin ere badago, bueno, gerusak egiten zen, eta gero izotza sortzen zen, eta gero, behar zanean, hartu eta astoetan geisten zen, guk hor Durango aldean badakigu, amainarira Durangora eta geisten zena, eta bekera beltzen ziren, freskeretan, ero ostutzeko, ero izoskiak eta egiteko, eta, antza horre Gasteizen ere, beraiek paseukaten adostuta udaletxearekin, elurra jasotzeko, esne izoski hau egiteko, ez? Beraien erzeta berezi batekin, iten zan hartu eta esnea ondo iten zan espezie ezberdinekin, azukrearekin, suposatzen du kanela izango zutela tartean, eta ero hotzotza hartzen zan. Baina ez zegoen urte guztian zehar, hau, emate zuten gehien bat, bero iten zuenean, ez? Uda berritik, uda bitartean. Hainbeste irauten zuen izotzak, hori da nire holan etortzen zaidana, baina zerbait ingo zuten gu baino azkarrauak baziten. Zelen buruari ematen zieten, gaur egiten dugu hartu eta adimen artifizialari galdetu eta pentsatu ez. Eta horrela gehatuko gara, boixe, osidatuta. Adimen artifizialak itxen dituen gauza politiakin, bitxu bat, hola, argazki bat guri, eta hau, holan, marrazki biziduna izango basan bezala. Ja, baina, billo, legunean egon nintzen entzuten artikulu bat, adimen artifizialen inguruan, eta esaten zuen. Arazoa badu, ze gaur egun gazte batek adimen artifiziala erabiliko du bere etxeko lanak egiteko. Orduan buruari ez dio emango. Eta gu bezalako pertsona heldu batekero erabiliko du ikasteko, zerbait ikasteko. Osa, gu ja erabili duna, orduan zerbait berri ikasteko, zerbait sartzeko. Orduan, erabilerak ez bada ondo erabiltzen, zegoen gaina hortan herrialde bakoitzak alde batera batzuendako etikoa dana beste batzuendako ez, eta horrein di buelta asko eman bar zaizkio adimen artifizialen kontu honi, eta kontu handiarekin, ze biharko egunean, egia da, zehose oso berrixa dela, eta orduan, ontxe gabiz, oso ondo onartzen, baina gutxinaka inbidea. Eta honek bai, bere denbora bia dau, pausatzen bia dau, osten, orduan, 2 ordu pasa, eta segitxua moltako gara. Benetan 5 minutu dizen beste katillo batzuk atarako itxut. Ni siesta botatzea, no? Ez. Txokolatezko gaietak, kanelazkoa dira. Baina nahi duenak, hemen bakoitzak eskura dituenak, hori da, etxian daukotzunak, azkenean. Holan, gaieta apurtxo bat, ikutu kurruskari bat emoteko, gero, limoian zaporia, apurtxo bat altzatzeko, limoian birrindura bebai jarrikotzau, eta azkenik, ikutu fresko bat emoteko, menda. Oso, no? Eta, hau izango da, gure limoizko postre azkarra. Eta nordan azkarra, kao, ni nahi, zigor, azkarra... Bat, 2, 3, ni. Baina... Ez du balio, nago dauz. Limoi zaporea duka. Ze gauzak, Bi limoien zukua, limoi... Baina ni mendaren freskotasuna, hor... Hombre, esposo hartzen? Usten diazu? Hartu? Mendan eso. Eito, ensala, puntazo bat, benetan, oso ondo, Eta holan txikituta botatzen badigu menta honi. Bai, oso goizua egongo zan. Eta honekin, aztia hasi dugu. Bixar martitzen hau. Hori da. Bihar errezeta libreak. Bai, nik pasta hain behar dizut. Nik Takalietel! Nik pastakin zerikusi daukan errezeta. Baina ez da pasta, bihar sorpresa. Beraz, etorri zaituzte gurekin, eta ikusiko dugu elkar. Hori arte.